Siento deciros que Miren y yo nos estamos divorciando. Tendrás al tribunal frente a ti y la defensa se sienta al otro lado. A ver, ¿me podéis explicar qué está pasando, por favor? Ama. Entonces, concretamente, ¿qué has puesto en la denuncia? Tan difícil es creerme y ya está. Aitor, tan difícil es. Siento deciros que Miren y yo nos estamos divorciando. Tendrás al tribunal frente a ti y la defensa se sienta al otro lado. A ver, ¿me podéis explicar qué está pasando, por favor? Ama. Entonces, concretamente, ¿qué has puesto en la denuncia? Hola, buenos días. Bienvenidos ya a una de las últimas... Kaixo egunon, hau da azken prentsa horretako bat, hemen Donostia zinemaldian. Dakizuen bezala kerera aurkeztuko dugu, aurten programatu da lehiaketaz kanpo atar ofizialean, eta saila aurkezteko hemen dugu ordezkatuta taldea. Beste aldetik hasiko naiz aurkezten eta jende asko dagoenez, galdera txandak irekiko dut berehala, eta ez balen badago galderarik, nik galdetuko dut, ordena Susana Herreras, ekoizlea Iban Pellicer, berantzezletako bat, Loreto Maulean antzezlea, Nagore Aramburu antzezlea, Arabe Arruidazua zuzendaria, Miguel Bernardo antzezlea, Koldo Zuazua ekoizlea, eta Juan Moreno ekoizlea. Hemen badalien galdera bat. John Hopewell from Variety. Varietyko John naiz. Congratulations. Zorionak Series telesailangatik, zorionak benetan. of the series here Eta gainera hemen eukiduen harrera ere ikusi dut. para que se entienda más gente quizá. Eta jende gehiago kulertu dezan gaztelaniaz egingo dut. Eta Me parece que es una serie iruditzen zait serieak telesailonek erabiltzen duela oso ondo. la potencia Bai, de una serie telesail baten, telebistako telesail baten indarra estilo. erabiltzen du estilo guzti zinematografikoan. Si podrías comentar Komentatuko duzu ea ero buruti jota nagoen edo arrazoi pixkatote dudan. Eskerrik asko. No, yo creo que no... Ez, uste dut ez zaudela buruti jota, ze orduan ni ere buruti jota egongo nintzateke. Ze beti izan dut borondate bat historia bat kontatzeko zinematografikotik, hizkuntza zinematografikotik, badira une batzuk idazketa beretik ikusten hasten zara zuzendari gisa gauza ikusezin asko adierazi beharko dituzula, baina ukitzen gaituztenak, min ematen dutenak, eta zinemaren hizkuntza ibilgailu ezin hobea da hori egiteko. Tentsioa nabaritzeko bi antzezleen artean, distantzia hori hartzeko eta ulertzeko nola funtzionatzen duten botere harremanak familia baten barruan, eta beti bokazio zinematografiko bat izan dut hizkuntzan eta telesailean, eta abantaila batekin. Telesailaren euskarriak elipsi oso errotikoak egiten uzten, zakarrak egiten uzten zigun, interesgarriak zirenak hasiera bertatik. Ikuslea bidaia baten jartzea, fikzioan urtea mordo bat hartzen dituena, baina utsuneak elipsi horiek betetzeko moduan. Hemen galdera badago, hemen aurrean. Eguno lehenik eta behin telesailarengatik eta galdetu nahi nizuke nondik sortu zen historia kontatzeko ideia eta telesail bat egitekoa. Historia sortu zen harremanetan jarri zian erekin ekoizleak, Koldo Zuazua eta Juan Moreno, eskaini zidaten kontsentimenduari buruzko lan bat egitea ezkontzan, oraindik esploratu gabekoa. Beraiek premisa bat dute gogoan, emakume batek bere senarra salatzen du ezkontzaren barruan, kontatu zidatenean,
Bueno, egia esan, norabidezkotan joan zitzaidan burua, galdera asko sortu zitzaizkidan. Hau da, gainera, zorabio pixkat ematen zidatenak, bertigo pixkat, baina ulertzea zen izan zitezkeen erantzunak, hasi nintzen pentsatzen, nola gertatzen den bikotekidean. Ea hasten den nobioak direnean, eta gero harreman, zergatik pasatzen da harreman horretara, ez? Adostasun bat dagoena zergatik iristen da sexu indarkeriara. Ez dakit nire buruari galdetzen nion zein momentu batean norbait hasten da bestearen desira lehenesten berearen ondoan. Eta ze momentutan usten duzu baimena emateari, Hau da, prozesu hori nola gertatzen den, norbait iritsi arte, salatzeko erabaki hartu arte. Konplexua zen ibilbidea, uste dut 24 ordu behar izan nituela, esateko idatzi, eta zuzendu egin nahi nuela, telesaila. Hola, buenos días. Kaixo, egun non? Primero, enhorabuena a todos. Bueno, zorionak talde guztiari, baina batez ere horrelako historio bat erakusteagatik badakit jende askok eskertu egin duela. Nik galdetu nahi nizun, batez ere nagoreri hemen dagoenari, ze erantzukizuna handia da pertsona jau emakume askok islatua ikusi dezakete bere burua, beraz jakin nahi nuke. Nola prestatu zenuen pertsonaian, horrekin hitz egin zenuen, Noa Laudarekin ere egin zenuen, eta zuzendariari ere naiz eta aurratu egon ikerketa lana egin duzu historia kontatzeko ahalik eta modu errealenean. Eta biktimak askotan islatua agertzen dira, telesailean agertzen diren egoera horietan. Hasieran pertsonaia iritsi zitzanean, erantzukizun hori sentitu nuen. Hau da, nolabait islatu behar nuen jende askoren gana iristeko moduan. Baina gero lanean jarraitu ala, hori dena burutik kendu nuen eta gauza zehatz bat lantzen hasi nintzen, kasu zehatza oso individuala, eta erlajatzen hasi nintzen. Hau da, emakume bada, historia bada, bere azalean jartzen saiatu nintzen, empatizatu berarekin, eta Laudarekin lan eginez, bere rutinak, hau da, bere aurrekariak, ze bizitza eraman zuen emakume horrek ordura arte, detonante horretara iritsi arte, hau da, salaketa, komisaldegian jartzen duen salaketa. Lana intensoa izan da, baina atsegina beste alde batetik gurekin lan egin du utzi digu improvisatzen, oso garrantzitsua zen beste pertsonaia sortzea familiarena, ez? Eta asko lan egin genuen, nik individualki Mirenentzat lan egin nuen, baina lagundu egin zidaten gainerako pertsonaiek ere Miren sortzen eta taxutzen, eta harremanak asko landu genituen, nondik gento zen, aztertu genuen, eta asko improvisatu genuen, eta horrek loturak sortu zituen eta harremanak gero transmititu egiten direnak. Eta asko ensaiatuz, asko hitz eginez, eta gure zalantzak plazaratzen, ziurgabetasunak eta gure galderak ere bai. Horrekin hasi ginen. Eta komentatu duzun hori ikerketaren inguruan. Telesaila Julia de Paz eta Eduard Solarekin batera idatzi dut eta egin genuen gauza izan zen hilabete batzuk izatea ikertzeko eta hitz egiteko gure artean. Eta ikerketa oso erabilgarria izan zen, proiektu osoarentzat eta oso hunkigarria. Epaileekin hitz egin genuen, abokatuekin, psikologoekin, biktimekin, biktima elkarteekin. Oso interesgarria izan zen alderdi emozionala. Nik uste dut ikasi egin genuela, nola utzialde batera aurre iritzi asko, inertzia asko, hau da, galderen inguruan. Ulertzea beti dagoen galdera hori, zergatik ez da lehenago salatzen, zergatik antardatzen dute, salatzen. Utzi indarra handia eman zigun ulertzea nolako diren prozesu horiek, historio horiek.
Eta zentzu horretan oso erabilgarria izan zen. Eta gero, epaiketa planteatzeko orduan, nik interes antropologiko bat nuen. Epaiketa oso zorrotza egin nahi nuen. Epaiketa bizitzeko eta ikusleari erakusteko ondola epaitzen den horrelako kasu bat gaur egun. Eta interpelatu, eta guk nola epaitzen ditugun gauzak. Beraz, ikerketa elikatu egin zuen idazketa prozesua. Nik galdera batekin nahi nizuen, mai osoarentzat, bereziki Alaudarentzat. Lehen Susanarekin hitz eginez komentatzen nion, batzorde gisa baloratzen dugun zerbait da, sailean, hau da, ohituta gaude fikzio batera, gaur egungo fikzio batera batez ere, ez bakarrik zinematografikoa, baita ere telesailetan, filmetan. Hau da, gaiak oso argi adierazten dira, dena oso argi dago hasieratik eta badago joera bat ez alekzionatzeko, baina bai gauzak azaltzeko. Egia bakarra balego bezala. Eta Kerer telesail bati erantzuteaz gainera galderak egiten ditu. Beraz, ikuslea paretan kontra jarri eta auto erakutsi zein puntutan dago, hau da, elkarrezketa baitzen dutenak, sentimendua, besua, indarkeria, beraz galdetu nahi nizuke, ea hain zuzen ere ikuspegi hori gauza planteatzekoa zalantzatik, eta pixka bat ikuslea mugieraztea autoanalizia egiteko, galdera zuretzat da Alauda, eta ekoizleentzat proiektuan sartzean. Eta horrela baldin bada, nola planteatu hori maila zinematografikoan idazketatik. Nola idazten da borondate horretatik, zalantza bat bidaltzetik ikusleari. Beti dago abia puntu bat proiektuan, eta ideia hori intimitatetik, sukalde etxe horietatik zerbait egiturazkoa eta politikoa aipatzea, baina soilik intimitatetik. Nik uste dut ideia hau gustatu egiten zitzaidela. Nik badut sentipen bat ematen du kontzientzia kolektibo bat badaukagula. Hau da, sexu indarkeria emakumeen kontra zerbait egiturazkoa dela, sistematikoa dela, noski badago sexu indarkeria gizonen kontra, baina zerbait sistematikoa baliz bezala egiturazkoa. Baina bada zerbait, hau da, guk epaitzen dugunan kolektiboki ulertzen dugu zein diren biktimak, baina bapatean, azte garenean kasu zehatzak epaitzen gure ingurunean daudenak, ingurune miotikoan hori kontratatzen hasten denean, kontzientzia kolektibo hori nolabait desegin egiten da, eta sartzen gara beste terreno batean, dilema, galderak, afektuak ere tartean daude, eta interesgarria iruditzen zitzaidan bidaia hori. Hau da, nola epaitzen dugun hori gure txoko sukaldean gauden eta askatasunez hitz egiten dugunean, zerbait jokoan dagoenean izan daiteke aita baten edo ama baten afektuak edo ondorioak familia horrentzat. Iruditzen zait leku deserosoagoa eta dilema planteatzen ditu ez direnak erantzuten errazak. Eta gero, hori idazketara eramatea, egin genuen apustua, oso errotikoak izan ginen ikuspegiekin. Hau da, 4 ikuspegi daude, bidaia oso desberdinak dira, gatazka beraren inguruan, eta oso ondo ulertzea pertsonaia horiek eta oso errotikoak izatea. Hau da, ez da narratzaile bat eta informazio pirulak ematen dituenak. Hemen ikusten da familiaren bidaia eta ea nora garamatzen. Hau da, guretzat, proposatu genion kontzeptutik gainera, bera hasi zen markatzen ze hildo lan du nahi zituen. Eta argita garbi, telesailean eduki argitasun bat, ikuspegiak nola eman, hau da flashbackak ez egoteko, hau da ikusleak beti pentsatzeko nori sinetzen nahi diozun, pertsonaiaren lekuan jartzen zara, eta hasiera bertatik dena oso ondo norabidetuta dago idazketatik, beraz guretzat gustu ondia izan zen. Hau da, kontzeptu hori modu askotan ejekutatu zitekeena, hartu ziren erabakiekin, Alaudak, Juliak eta Eduardek hartutakoak aziz joan zen eta gero eta kompleksuagoa izan zen. Eta egia esan gauza horiek oso gutxi gertatzen dira. Hau da, zuk handian pentsatzen duzu eta gauza murriztu egiten da. Eta hemen kontrara izan da. Gauzak aziz joan dira.
Ez dakit beste galderarikote dagoen, hemen. Bueno, hola a todos y a todas, enhorabuena. Kaixo denoi, Alauda, eskerrik asko talde osoari Alauda laburmetraiak egin dituzu, luzeak, te sumerges en orain murgildu zara sailen munduan, zeintzuk dira zure inpresioak, izan duzun esperientzia Euskarri Berri honekin, zure aldetik, eta uste duzu historia kontatzeko modua bea dela, edo sormena zabaltzeko modu berria, hau da zabaltzekoa iraupenean, esate baterako, telesailaren iraupenean. Bueno, gertatzen dena da, kosta egiten zaidela termino horietan pentsatzea. Niri historiak gehiago eskatzen didana, hori pentsatzen dut. Hau da, gatazka bat zegoen interesa piztu zidana, interpelatu ninduena, eta harakatu nahi nuena. Eta pentsatzen hasi nintzenean, historia horren denboretan, atarka egitea asko lagundu egiten zidan, elipsiak erabiltzea. Ez dakit, ni orain oso une zorionekoan nago, oso politan aukeratzen du nahi duna, baina nik historioak mugitzen haute eta gatazkek mugiarazten haute eta esploratu badezakedan zerbait badaukat, oso ondo gehiago antzuten diote historioari ez filma ginoten nahi dudan, edo saila, edo hemen beste galdera bat. Sí, hola. Bai, egunon, nik ekoizpenari buruz galdetu nahi du, zen izan zen zuen interesa ekoizle gisa gaia Alaudari emateko. Eta ze erronka ekarri dituen Movistarrentzat ere, bai, hau da Alaudaren telesaila plataforma horretan egotea. Bueno, como ha contado Alaudak esan duen bezala, lehen elkarrizketa gure kasuan Koldorekin eta Juanekin izan zen, jadanik denbora bat zeramaten gaia aztertzen eta horretan sakontzen iruditu zitzaigun hurbilpen bat egin genezakela, eta ikerketa hasi orduko, eta ikusitzen hasi ginenean nola egin genezakeen, oso hasieran Alauden izena sortu zen. Guk lehen laburmetraietatik jarraitu dugu, aspaldidanik nahi genuen berarekin lan egin, beraz zoragarria izan zen. Movistarren lan handietako bada ahalik eta historio onenak aurkitzea, pertsonaia onenak aurkitzea, baina ikuspegi guztiak lantzea, hau da, talentu handiak dituzten sortzaileak aukeratzea. Koldokin eta Juanekin lanekin ginen, Juanek esaten du batzuetan gauza komplikatu egiten direla. Juliarekin eta Eduardorekin ere, prozesu oso erraza izan da. Oso komplikatua izan zitekeenean. Beraz, enfokatu eginda oso hasieratik eta prozesu oso erraza izan da. Beraz, harro gaude egin dugun sailaz. Bueno, alde germinalena, ideia sortu zen, CSI legea onartu zeneatik egin konsentimendua adostasuna planteatu zenetik eta lege horren aplikazioak berbada sor zezakeen jokabide edo ekintza batzuk egon daitezkenak egunerokotasunean, baitere normaltasunean, gure kulturan, hau da delitoa izan daitezkenak. Beraz aldaketa txiki hori, nik uste dut nahiko mamitsua izan da gure gizarte bilakaerantzat, kasu posible horiek aztertu nahi izan ditugu, hor legaltasunaren mugan egon ditezkenak eta orain arte normalak izan direnak. Eta kasu hau aurkitu genuen, hau da, ezkontza barruan egon datekeen etengabeko bortxaketa, ikutzen zuten bere sexua beti adostasunik gabekoa zena. Beraz entsegu bat eginda, Alaudak gainerakoa egin zuen. Nire ikuspegitik bikaina izan da egin duen lana. Eta Movistarren alde ere ematen du pelota utxan naizela. Baina Jon Joualek esan duenaren aritik, ikuspegietatik harago, narrazioetik harago, eta hizkera bisualetik harago,
ekoizpen aldiak daude. Telebistan normalean denbora gehiago aplikatzen da, kostuak optimizatzeko eta ikusle kontuengatik. Eta telesail honetan askatasuna izan dugu eta hori ere funtsezkoa izan da emaitzan, ematen du pertsonaia kontakizun erraza bat dela, barrualdeekin, baina denbora nahikoa izatea behar bezala lan egiteko. Filmaketan, antzezleek denbora nahikoa izan zezaten bere rolak prestatzeko, eta aldaerak egiteko, eta inabardura guztiak lortzen da denborari esker. Hori da denbora, hori da aurrekontua, eta hasieratik izan dugu beraz eskertzekoa da. Hemen galdera bat, aurrean. Zorionak, hain ondo pasa dugulako gaur goizean, ia zinemaldia maieran oraindik ere pixka bat erstura horrekin gaudez, angustia horrekin alaudari eta antzezletako batik galdetu nahi diot kontentzioari buruz. Errazagoa izan ziteke pertsonaia askoz ere exageratuagotan erortzea. Lertzen diren pertsonaiak erabiltzea azken atal batean, Ibanen pertsonaiak hautsi egiten da pixkat, baina kontentzio hori beste film batzuetan ikusi duguna zinemaldian baten du ere presente dagoela sailean. Ez dakit baloratu ote zenuten egiteko orduan, edo besterik gabe horrela atera ote zen. Egia da, bai, oso uzkurra izan dela, kontentzioa erabili dugula, zurrak izan gara, eta hemen iparraldekoak izatea, hemen egotea, berbada hori dakar, baina baita ere zer ikusia du gure ikuspegiarekin, beraiekin nola egin dugun lana, barne gatazka hori pertsonaiengan. Funtsezkoa izan zen ulertzea, gertatkarietatik horrelako gatazka batean, inor ez dago ziur euneko esaten duenarekin, egiten duenarekin. Beti dago margina txiki bat, zalantza bat izateko ziurgabetasunean erortzeko, beraz, kontentzio hori, hau da, berbadezi zuzten, inora joaten, pertsonaia hauek erabakiak hartu berrituzten, ezinbestekoa zaielako. Baina ez daude erabat ziur. Eta kontentzio hori horrela da, hau da, modu irekian hitz egitea lan bikaina izan da, eta oso exigentea. Beti ere indarrak zituzten tiraka bi aldetatik, eta ez dakit, beti zeuden beraiengatik tira egiten zuen, binorabitan tira egiten zuen egoera batean, eta kontentzioak zer ikusia du horrekin, hau da, horri eustea, hori estaltzea eta aurrera egitea iristen daune bat, zure burua hautsi egiten zarela. Ez dakit antzezletako batek nahi duen zerbait esan, beren egindako lanaren inguruan. Si os apetece, nahi baldin baduzu ez duzu obligaziorik, aipatu duzuen hori, errazagoa izango litzatekela topikoan erortzea bentzat nire pertsonaiarekin. Niri alaudak eman zidan aukera oso lan ederra egiteko berarekin ulertzeko grisak, ez? Historia honen barruan, eta pertsonaiak beramari buruz duen iritzia. Eta uste dut nik antzezle gisa asko gozatu dura lan honetaz, gozatu egin dut, ze oso erraza izan ziteken, hortan erortzea, nik uste dut grisean ainabarduran dagoela hemen ederrena, txikian, eta asko gozatu dut horretaz aukera izan dut hori lantzeko. Eta uste dut hori dela sailak duen baliorik handiena eta pixkat alaudaren sinadurak ematen du hori. Gurekin bintzat. Galdera bat hemen, Oskar? Bai. Galdera bat Laurarentzat. Alaudarentzat barkatu. Tokiko osagaiari buruz galdetu nahi dizut.
ez dakit hemen egin denez Bilbon, Bilbo hiriak badu pixua historioan. Gatazka ez ditzateke berdina Madrilen. Bera Torres da, Bea Gorosmendi, senarra, emaztea langile klasekoa da, bera diru zarrekoa, senarra, hau da, osagai lokalista hori, horrek aberastu egiten du, nondik dator hori? Bueno, niretzat familia sartzen denean historian, nire buruan, niretzat edozen familia unibertsoa, oso zaila da Bilbotik ez idaztea zen, nik oso asoziatua dut. Nik hor azkar bizualizatzen dut, badaki jendeak nola hitz egiten du, nola elkartzen dira, nola hitz egiten duen familia. Beraz bai, erabaki sortzailea izan da, hau da nik oso etxekoa nuen giro batera jo dut, beraz antropologikoki oso ondo deskriban ezake, nola bizidan familia hori, nola elkartzen den, nola egiten dion aurre olako gatazka bati. Gero ere ezkerraldea dugu, eskuinaldea Bilbon, eta nolabait horrek lagundu egiten zigun, hitz egiteko nola funtzionatzen duen botere sozialak eta prestigio sozialak, olako historioetan, ze azken batean, sail honetan botere harremanez ari gara eta beldurrari buruz ere bai. Beraz oso interesantea zen ikustea nola aurre egiten dion familia batek, familia tradizional batek, ez bakarrik ondarea duena, baizik eta galdu dezakeen izen ona. Beraz, beste geruza batzuk ematen zizkion historioari. Ez dakit nola goaz, denboraz, ez dakit galdera gehiago dagoen. Bai, hemen galdera bat dago. Kaixo, zorionak, nik galdetu nahi nuke, lehen eszenarien inguruan. Ze sailean aipatzen da ikusten ez diren indarkeriak, baina hasten gara sexu eszena batekin. Eta galdetu nahi nuke nola lantzen da eszena horretan, eta zatik hasi zinen eszena horretatik? Beti erabaki antzeko bat izan zen, hau da, apustu errotiko bat izan zen ere bai. Nik enuen nahi sexu abusua garbatu nahi. Gehiago interesatzen zitzaidan erakustean nola eraikitzen den hori eta horren ondorioak beraz. Nik enuen sexu abusua erakatsu nahi edo antzeko zerbait, baina bai iruditzen zitzaidan gauza oso polito bat nire intentzioak erakusteko, hau da. Konsentimentuaren grisei buruz hitz egiten duen telesail batean, astea sexu esplizituarekin, baina baimena ematen duen batekin, sexia, divertigarria bi pertsonen artean. Hau da, gehiago hitz egiten zuena, hori kontatu daitekela hortik, bizi daiteke hortik, beraz nolabaiteko intentzio batzuk erakusteko. Gero, eszenagatik, oso kontziente ginen ere delikatu xamarra zela, intimitate koordinatzaile batekin lan egin nuen, ezaketiban komentatu nahi duzu, divertigarria izan zen, koreografia bat, divertigarria izan zen, bai, egia da. Bai, sexua hitz egite da, eta mundu guztia jartzen da urduri. Baina, koreografiak landu genituen, intimitate koordinatzaileekin, eta lortu genuen sexu esplizitua egitea, sentitu gabe, deserosatasunik, eta, divertigarria izan zen. Sekuentzia horretan oso ondo pasatu nuen, ez zegoen sexurik, baina dramarik ez zegoelako, divertigarria izan zen. Eta nolabait erosotasun gune bat sortu genuen, nik oso ondo pasan nuen bai. Ederki, agendagatik hemen utzi behar dugu prentsa horrekoa. Eskerrik asko lankideak eta mil esker kererreko lantaldeari hemen egoteagatik, zorionak zuen telesailagatik.